multzo hidraulikoa. Bideo honetan, multzo hidraulikoen ezaugarriak azalduko dira. Panel didaktikoetan erabiltzen direnekin hasiko gara. Multzo hidrauliko hau osatzen duten elementuak hauek dira. Motorra. Ponpak. Multzo honetan bi daude, panel bakoitzak berea du. Segurtasun balbulak. Ponpa bakoitzarena. Manometroak. Deskargako olioaren iragazkia. Zikinkeria maila adierazlea. Betetze tapoia. Olio maila adierazlea. Depositua. Usteko tapoia. Motorrari lotuta dagoen ponpa, kanpo engranajeduna da. Engranaje hauen biraketarekin depresio bat sortzen da xurgapen ganbaran. Sortzen den presio diferentziaren ondorioz, olio emaria bideratzen da zirkuiturantz. Ponpa honek ez du presioa sortzen, olio emaria baizik. Presioa olio emariari jartzen zaion erresistentziaren araberakoa izango da. Adibidez, plataformaren kasuan, olio emariari erresistentzia bat jartzen zaio eta presioa igotzen hasten da. Presioa plataformak ezarritako karga baino handiagoa denean, enboloa igotzen hasiko da. Zirkuitua dagoen bezala, ponpak olioa botatzen jarraitzen badu, puntu ahulenean apurtuko da. Presioa mugatzeko balbula bat arduratzen da apurketa hori saihesteaz. Balbula horrek ponparen gehienezko presioa mugatzen du, hau da, presio mugatzailean ezarritako presiora iristean, hau ireki eta olioa depositura bideratzen du. Normalean, balbula honekin batera manometro bat jartzen da zirkuituko presioa adierazteko. Olio biltegiak hainbat funtzio betetzen ditu. Lehenik eta behin, sistemak behar duen olioa gordetzen du, eta gainera, sistematik datorren presiorik gabeko olioa hartzea arduratzen da. Bigarrenik, bertan hozten da olioa. Eta azkenik, zikinkeria partikulak ura eta airea banatzen dira. Sistemako olioa garbi mantentzeak berebiziko garrantzia du. Izan ere, zirkuitu hidraulikoetan gertatzen diren matxura gehienak olioan metatutako zikinkeriaren ondorioz izaten baitira. Beraz, zirkuituko olioa ahalik eta garbien mantentzeko iragazki batetik pasa behar da, eta oso garrantzitsua da iragazkiaren kartutxoa aldatzea beharrezkoa denean. Iragazkiei dagokienez, 3 mota bereiz daitezke. Xurgatze hodian jartzen direnak, hau da, ponparen aurretik. Presiopean jartzen direnak, hau da, ponparen ondoren. Eta itzulera hodian jartzen direnak. Makinetako multzo hidraulikoak. Produkzio makinetan, zenbaki kontrol bidezko artezgailuetan adibidez, ohikoa da energia hidraulikoaren erabilera. Besteak beste, kontraburua eta kontrapuntua eragitean, pieza biratzeko hortzen eragitean eta abar. Horrelako makina baten multzo hidraulikoan orokorrean elementu hauek agertzen dira. Motorra, ponpa, segurtasun balbula edo presio mugatzailea, manometroa, presostatoa, metatzailea, metatzailearen segurtasun balbula, metatzailea usteko giltza, presio iragazkia, betetze tapoia, olio maila adierazlea, olio maila sentsorea, temperatura sentsorea,
Bero trukagailua. Usteko giltza. Depositua. Ikuskatzeko leihoa. Azkenik, gero eta gehiago erabiltzen diren multzo hidrauliko konpaktuak ditugu. Multzo hidrauliko hauetan motorra. Haizagailua. Pompa. Eta depositua. Bloke batean integratuta daude. Eta honako berezitasunak ditu ohiko multzo hidraulikoekin alderatuz. Espazio txikiagoa okupatzen dute. Olioa ez da hainbeste berotzen eta ez dute bero trukagailuaren beharrik, eta ondorioz merkeagoak dira. Deposituan duten olio volumen txikia metatzaile batekin konpentsatzen dute. Honen bestez, multzo hidrauliko ezberdinak aztertu dira. Panel didaktikoetan erabiltzen direnak. Makinetan erabiltzen diren ohiko multzo hidraulikoak. Eta multzo hidrauliko konpaktuak.